sentian kukulen argi printzak, zentzumen esnatuen askanai bortitzak, esnezko hortzak eta ezinezko hitzak, mintzatuz ikasten du entzuten bizitza. Ikastolan dana garago, betiko ikastolan dana garago. Gure proiektuaren oinarri sendoena da guztion parte hartzea. Gurasoak eguneroko kudeaketan parte hartzen dute, eta gero elkarlanean hezkuntza komunitate osoa, irakasleekin, langileekin, dena aurrera ataratzen dute. Eta korapiloak askatzen ikasten, atz bihurtzen den hitza ez delako azten, pentsamentu txiki bat hasten da marrazten. Momentu honetan ikastolak 600 ikasletik gora du, etengabe gora duen ikastola bat da. Publifikazio garaian 150 ikasle geratu ziren eta orain esandakoa, etengabe gora egiten ari den ikastola bat gara. Momentu honetan 4 urteko gelan gaude, ikusten duzuenez, hemen talde bi elkartzen dira eta hormarik gabeko gelak ditugu, ikastola honetan konfiantzaren pedagogiaren printzipioetan sinisten dugulako. Uste dugu ume batek bere gaitasun guztiak eta bere nortasuna garatu ahal izateko oso garrantzitsua dela konfiantza edukitzea bai bere buruaren gain, bai bestengan eta bai inguratzen duen horretan. Ume guztiak ez datoz berdinetzetik, batzuk oso urduri datoz eta mugimendua eskatzen duten ekintzak behar dituzte, beste batzuk aldiz lasaitasuna behar dute, orduan bakoitzari eskaintzen zaio apur bat behar duen hori. Ezin dugu ahaztu, ikastolan ikasleak direla ardatz eta helburu, orduan euren interesetatik eta esperientzetatik abiatu egiten gara. Normalean irakaslearengana hurbiltzen dira, ipuinaga kontatzen dute, edo gaieta banatu, edo abestiak landu, edo plastilinarekin jolastu, baina hori irakaslearena da, hezitzailearen lana da, ekintza interesgarriak eskaintzea. Etortzen dira 9etan, bakoitzak hartzen du behar duen denbora, batzu nahiago dute txanda egotea, jolasten hastea, pasabidera ateratzea, apur bat bakoitzak behar duena momentu horretan egiteko aukera izaten du. Orduan horrek ere nolabait usten die gero, ekintza ezberdinak egiten hasten garenean, lasaiago hartzen ere bai. Horrek ez du esan nahi, helbururik edo zerreginik ez dagoen, ez? Baina errespetatzen da gehiago euren erritmoa. Adimen emozionala oso garrantzitsua zela konturatu ginen orain dela urte batzu jardunaldi pedagogiko batzuetan. Formakuntza jaso genuen 2 urtetan eta gero programa bat aplikatzen dugu. 0 urteko gelan hasi eta 16 urtera arte aurrera ematen dugun programa bat da. 3 helburu garrantzitsu daude. Bada, lehenengoa da, norberaren emozioak eta besteen emozioak identifikatzea. Hautematen lan bat egin behar da, identifikatu, ezagutu. Bigarren helburu nagusia izango zen, bestearen eta norberaren emozioak identifikatzeaz gain ulertzea. Eta azkenik, 3. helburua dira horrek emozioak ondo regulatzea. Maila guztietan lantzen dugu empatia, lantzen dugu autoestima, lantzen dugu entzute aktiboa, ondo sentitzen den. Ikasle batek ondo egingo dio eta rekurtsoak edukiko ditu bizitzari aurre egiteko eta gizartean lan egin ahal izateko. Hemen gutxi gora beraz bazkaltzen dugu 570 bat ume eta gero langilea 315 pertsonentzako egiten dugu bazkaria egunero. Gero dekoguz berezia alergikoak, berzatzen duguz bere menuak eta hori da gutxi gora bera gure lana. Jaiotzen gara erosten gauzak produktu zonaldekoak, erosten ditugu merkatu txikietan, aiteen dendetan, haragiak edo Algortako merkatuan edo Leioako harategi txikietan, orain hasi gara rain freskoekin, pizka bat lantzen, batez bai pizkanaka saiatzen gara hori bertoko produktua eta garaiko produktea, hori da gure helburua. Bertako hori garaikoa dela eta haiek jakiteko pizkanaka bai haiek ikasteko hori janariak buruz eta hori da gure helburua gutxi gora bera.
zer sortu nahi dugu betiko ikastolan? Ikasle euskaldun eleanitzak, teknologi berrietan trebatuak, eta ikasle horiek barneratzea gure herrian sortu diren ekimen nagusiak eta euskal kulturaren elemento nagusiak ere ikaste. Eta horretarako erabiltzen duguna bereziki da euskal kurrikuluna. Euskal kurrikuluna da gure proiektuaren oinarria eta ardatza.